Tren geltoki honen historia 1900 eta 1908 urteen artean hasi zen. Frantzia eta Espainia trenbidez batuko zuen ibilbidearen proiektua aurkeztu zutenean. Horretarako, lehenbizi Zonporteko mendatea azpitik zeharkatzen zuen tunela egin zuten 1908 eta 1915 bitartean. Antes de proyectar, de construirse la estación, aquí no había ningún tipo de población. Eso se llamaba la zona de los Arañones, ¿vale? Y el pueblo de Canfranc surgió como un poblado de trabajadores en torno a la estación. Jarraian, geltokiaren txanda izan zen. Fernando Ramírez de Dampierre ingenieriaren proiektuari jarraikiz, 1923 urtean hasi zituzten eraikuntza lanak 1925 urtean bukatu eta 1928 urtean inauguratu zuten Espainiako errege Alfonso XIIIak eta Frantziako Errepublikako presidente Gaston Doumerguek. Eraikinaren neurriak ikusgarria dira. Bete behar zituen zeregin guztietara moldatuak. Mugan zeuden bi estatui zehozkin bulegoak, lehiatilak, aduana, diru aldaketarako postua, bi herrialdeen polizia postua, jatetxea, hotel internazionala, merkantzia gordetzeko hangareak eta abar luze bat. Bere historia laburrean denetarik bizi izan zuen. 30ko hamarkada izan zen bere unerik gozoena, baina jarraian Espainiako guda zibila etorri zen. Ondoren, Bigarren Mundu Gerra. Eta azkenean, Espainia eta Frantziaren arteko ez ulertuen ondorioz, geltokiaren gainbehera eta itxiera. Carlos, ni ziur bueltatuko naizela, estazio zoragarri hau berri ikustea, baina zer esan behar digu jendeari? Que tienes que volver ya para terminar de conocer y visitar la estación, pero además, en el 2025 apunta esta fecha. 2025. Vamos a reabrir la línea, vamos a poder pasar en tren a Po, y además esperamos tener un magnífico museo del ferrocarril internacional para contarnos toda la historia de esta gran línea. Nik ez nuke hobeto esango.